Zure izena? Mikel. Mikel. Zuaitz. Opa. Urtaskotako. Mikel deitzen dizute herrian? Bueno, Mikel, Gelbentzu. Gelbentzu ze abizena? Bai. Woli esaten ziaten, aspaldi. Woli? Bai. Woli? Donde está Woli? Nola zen, galdota ibiltzen zena? Bai. Ni hola gauetan eta hola ibiltzen nintzen, galdota, askotan, eta Woli, donde está? Zurrutean, galdik auskalo, no? Galduta? Eta horregatik? Donde está Woli? Zuri? Bai. Eta Wallace ere hasi ziren esaten. Wallace? Wallace. Wolitik Wallacera. Osea, que badauzkazu, izena badauzkazu. Ados. Zai zinen hemen? Pilotan? Bai, eskuak egiten, pixka bat. Pilotaria zara da? Bai. Abai? Ibiltzen gara. Herrietako txapelketetan. Abai? Hemen ingurukoak eta bai. Ados? Ze bakarrik edo? Anaiarekin, ibiltzen gara, Gelbentzu anaiak. Gelbentzu anaiak? Hombre. Ojo, Gelbentzu anaiak. Una institución en el mundo de la goxua. Hore da. Una institución en el mundo de la goxua? Bai. Goxua zer da, baina postre hori, postre... Ez, pilota goxua, txapelketetan. Ah, vale. Osea, Goxua jaten ere, ona gara, goxua jatene bai. Hau da pilota goxua. Bai. Profesionalek eta erabiltzen dutena baino, bigunxeagoa. Bai. Eta, eskuetan, Ni dauka tako inkorporao. tako inkorporao. Eskua egina, pixka bat. Ados, ez duzu tako hori jartzen. Ez. Inkorporao. Inkorporao, ametxe. Ta, institución en el mundo De la goxua. de la goxua. Txapel batzuk ere baditugu irabazita. Ah, bai? Kopak ere bai? Ba, kopak ere neuzkan, baina dena kaja batean sartu eta Zer? kontenedorera. Bota! Pongamosak. Bai. Hola, sin más. Jode, neuzkan pila bat eta traban beti, traban. Tak. Hautsak eta. Hartu, kaja batean sartu eta Fuera! fuma. Txapela gordetze ditu, baina trofeo guziak aire. Horra izan du, kopa mordoa irabazitako zaretela orduan. Bai. Gelbentzu anaiak, institución en el mundo de la Goxua. goxua, Lanen inguruan pilotari honak eta badaude eta egon dira, ezta? Bai. Nagore, txapel bastante irabazi ditu. Hemengoa irurtzungoa. Bai. Eta zu pilotan esango nuke Nagore bezalakoa zarela edo... Izaeraz eta Mikel Goñi bezala. Mikel Goñi? Mikel Goñi. Abai? Hombre. Zesan nahi du horrek? Gau pasaz edo erdi pasata, ibili, pelotan. Abai? Faiatzekoan, gauen dia! Aldena txikitu eta... Hola. Abai? Zuk? Bai. Proba bat inglesekeia, tanto bat faiatuko bazenu zer egingo zenuken? Bai. Bai? Hau zen? Gauen dio! Jos, fisko! Unkia? Berak bezala tragoa ere gustatzen zen. Ah, hola, sin más. Deskansoan, tak. Ep. Ara! Ole! Gast. Indarra gartzeko, ea ze gartzen dudan hemen, pelotan tartean, tak. Hau? Pilotan ibili ondoren, venga. Eta honez egiten du, ba? Acero para barcos. Asko jate dituzu, Mikel? Astean... Hogei bat igual. Ez da git. Bai, inguru. Astean? Bai. Amestarrautza gozekin, acerito... Para barcos. Ardoak inbusti. Beste ba, Mikel? Beste ba, motel. Suave. Doain ze martxa? Pelotaz aparte ere beste afizio bat badut. Eta erakutsi nahi dizut. Ah, oso ondo, bale? Ba, itxoin hemen eta orain erakutsiko dizut. Ados? Ojo! Hotel. Ai, ba, dios! Hau? Hau, hartza? Hartza! Baina zure afizioa da? Ba, dauzkagu pertsonai mitologiko pila bat. Ba, dauzkazue. Nortzuk dauzkazue? Ba, hemengo elkarteak. Hasi ginen dantza taldetik. Bai? Eta gero sortu genuen joaldun talde bat, eta gero euskal mitologiari buruz, ba, pertsonai pila bat sortu ditugu. Eta hau da horietako bat? Bai. Ni Josia dau. Zu Josia? Ardi larro batzu, bai, ni Josi nuen.
Zuk egin duzu hau? Ne horre. Ostra! Ba, erakutsiko izkizu beste guztiak. Osea, Pasa, bai? Mira, itxoin. Ojo! Pertsona jo, Mikel? Gentila, altzagorriak, sorgina, Mikel, hau? basajaun, Basajaun! Ostras! basandere, Anatzekoa, basandere! Basandere! Mari, Mari! Hau nor da? akerbeltz, Akerbeltz! Bere gorputza guzti. Eta hau? aralarko erentzugea. Aralarko eren zugea. Baina hau ja, ikusten dut, motorizatua. Bai. Osea, hemen azpian, zer da, bizikleta bat, ozer du? Bai, materiarekin. Ados? Bai, eta bastante ibiltzen da, Bastante zer. Eta azkar. Parean aurba jarri zen eta gaineti pasa. Nola, Erizulakin, aurra gainetik? Duela gutxi gainera, Eta aurra ze moduz? Ongi. Ongi, herri honetan aurrak gorra ezta? Gorra. Bai. Eta hauekin zer egiten duzue? Ba, kalejirak eta herritatik atera, Euskal Herri osoan ibili gara. Neri ere ilusien gureak mozorren bat jastea? No? Aukeratu Posible da? bat? Bai? Hau adibidez? Tartalo. Bai. Begi bakarra. Egi bakarra. Tartalo. Joan gara, jendea zirikatzera. Bai? Bai. Sartu. Vale, hankak. Venga. Vale. Hala! Bazen ba, jendea zirikatzera. Andreon batei ogiak entzera. Venga. Epa! Vale? Zein behar dugu? Ogia lapurtu. Eroiko haiz, maten! Mikel, nor beldurtuko dugu? Paliza emango dugu. Mikel! Mikel! Venga! Desastre! Ni kontuak ez dut balio, Barkatu, Mikel. Kontuak ez dut balio.